Epa kaixo, zon zaudete? Ongi etorri nire kanalera, ongi etorri Ilargiren kanalera. Gaurko hementxe gaude Nintendo Switchakien, joku berri bat estreinatzen kanalean, gogo asko nitu Nintendo Switchakin zerbait igotzeko, da, hause erabaki dut, grafikoki erabat maite mindu nauelako. Remake bat da, Wonder Boy jokuan, bere garaian 1989an Segak Master Systemen jolasteko ateazun Wonder Boy 3 The Dragon's Trap jokuaren remake bat da. Eta, oraingoan neska eta mutilan artean erabaki daiteke, nik noskin neska erabilikoet. Eta, ikusten duzuen bezala, 2 ordutxo eta piko jolastu naiz ja, da honeko, ze digitalen deskargatu nun, da, irrikitan nengon probatzeko. Baino, oaingon, partida berri bat hasiko gea, normalen, gaina, ze, ematen duen baino zailago da, eta aparte, bastante traketxa naiz, beraz, normalen nahiko. Eta, neska erabakiko dugu. Esan baita, ni hoi Nintendo Switcha nagola jolasten, baino PlayStation lauan, eta baita Xbox Oneen ere jolastu dezakezuela. Ordu, bagoaz, hasten gea. Ante ti se extiende Monsterland. Superando diversas dificultades, por fin has logrado entrar en el castillo del monstruo. Tu meta es la temida Sala del Dragón. Pero lo que no sabes es que el dragón tiene el poder de lanzar maldiciones a sus enemigos. Wow, kontu zibili barko gea. Eta, hementxe gaude, hastea gure neskatxa gerlariakien. Ikusten dituzuen bezala grafikok marabila badia, eta eskuz egina daude, nabari da. Da oso politiak dira. Eta, gustatu zaidan detailea baita, jakingo dezuena seuraski da, edozein momentutan, grafikoki joku originalera itzuli zaitezketela. Joku guztian zehar, edozein momentutan, botoia sakatze hutxakien, atzerakada erraldoia ematen dugu denboan. Eta ez bakarra grafikoki, musikan ere, originala jarri dezakegu. Baina, itzultzeia, gaur egunera, horrek saltengo dit. Eta kontuzigo nahi naiz. Vale, ondo. Guazen. Hemen tartalo. Ikusten duzuen bezala, gaizto batzuk behin emanda nahikoa da, beste batzuk pare bat aldiz eman behar zaie, edo gehiago. Orduan, guazen. Uste dut atzera itzuli gehala, jokuak zirrikitu eta toki sekretu pila ditu. Orduan, komeni da iskin guztik ondo begiratzea. Oaingon hemen digotako gea. Wow, eskeletoa. Bale, harrapatin dit. Gusten dezuen bezala, hasiera hau, tutorial antzeko bada, da bihotz pilakin hastea, bera hemen ezin dugu sartu, gintzatuta da bate hau, gero bago sartuko gea. Eta, baina gero bihotz bakarrakin hasiko gea, baina, suerte zoain gehiagokin hastea. Piskot behatzak berotzeko. Bale, tartalo daukagu berriz. Eta guazen, poliki, nik askotan egiten dudan faioa da, joko hauetan itxultxuan aurreruntz egiten dudala, da, poliki bili beharreko jokua da, ze iskin guztitatik ematen dizute. Iritsi gea lehenengo bosera. Dragoi robotiko erraldo iontara. Guazen poliki. Eman dit. Bale. Txingo dugu sua botatzea. Eman indit baino nik eman diot. Goian ikusten dugu bere bizitza, oraindik bastante gehatzen zaio. Baina, azkar kentzen zaio baita, esaten dizudan bezala, atzeingo du. Bale, eman indit. Eskerrak bihotz pila ditugun bestela. Badakit non golpeatu behar zaion, baina ez dituzte.
eman indit, berriz. Vale, que librada. Vale, pollikia. Bueno. A ver, itxingo du bota arte, eta orain. Vale. Urrutia sinatzaio ematen. Gero hori, pertsonai honik nola ezpata duen, bastante gerturatu behar da emateko. Goian ikusten duzu zurrunbiloa, fletxak, gauzak ditugula emateko. Goian eskubitan, baina momentuz ez digute zer eman, beraz momentuz neskatxekin ezpatakin egin behar diogu aurre eta asko inguratu behar da emateko. Baina, bueno, bihotzez soberan gabiltza, kakazarra. Etzai asko falta. Ondo. Vale, esan behar nun kontuz eta harrapatu dit. Hor txamponak juteia, gero gauzak erosteko, beste aldea, mesedez. Erosteko erabili gauzak erosteko, ezpatak eta ekipazioa, armadurak, gauzak erosteko erabili ditzazkegun txamponak, baino, bos edo jefe bat hil ondoren, hori, txamponak askatze ditu, baino, sutxo urdin hori agertzen da, horiek ikongo naiz, eta, suak harrapatzen bazaitu, kabo. Oain dragoia gea, joko ondan, ondo bihotza, eskerrik asko. Joko ondan, eraldaketa piloa jasongo ditugu, lehenengoa dragoia da, eta ikusten duzuen bezala, ikusi lehen dragoia nola zan. Polikin ifa, hori, lehenengo eraldaketa dragoia da, eta etorritako tokitik itzultzegea, beira. Orain eman digute giltza, eta orain bai sartu gaitezke lehen sartu ezin genuen atetik. Bale, guazen. Poliki, teiak erortzen direlako eman dit. Zerutik. Itxo ingo dugu. Gainea, behin da berriro erortzen dira toki berdinetik, orduan naiz eta behin erori, ezin zaitezke fida berriz eroriko eztanik. Beste teila. Bara, harrapatu dit. Ikusten da zuen bezala, jefea hil baino lehen, dragoi erraldo iura hil baino lehen, bihotz pila genituen, orain ja bakarra daukagu. Beraz, hemendik aurrea ja, poliki hasten gara jokuan. Hoi tutorial antzekoa zan, horregatik bihotz pila ematen zituen. Da baina hastegia lehen baino larriago, bihotz bakarrakin. Da guazen poliki itxarangoet, danak erori arte. Da guazen aurrea. Bale, hemen goruntz. Bale, giltzatuta dago ate hori, hortik ezin gaitezke sartu. Da, guazen bitartean txamponak giltzen, ea baten giltza ematen digun. Gustatzen zait dragoia, lehen esan behar niztuen, ikusten duzuen bezala, bere disparuak urrutira iristen diralako, eta, beti urrutitik seguruago atakatzen delako, hainbeste gerturatzen ibili beharrik izan gabe, neskan ezpatakin iten genuen bezala. Da, aurrera goaz historioan, gure dragoitxoakin. Y ahora, continúa con tu aventura. Beiralen. Wonderboy hiru. Beiralen nola erakusten ziguten. Hasiera. Eta herrira iritsi gara, la aldea. Ikusi. Nola zen lehenu dena. Zenbat aldatu dian garaiak. Da zenbat hobetu dugun grafiko asuntotan. Sartzeia pixkot kuskusen Inez eskaintzen digun toki honek, da hemen txerritxo jauna daukagu, con esa cara yo estaría buscando un antídoto. Aizu, earki polita da dragoia, nik kriston grazia egiten dit.
Bera, honek ematen digun aukera da, atzera joaten baldin bagea, bere garaian jolastu genuen partidatan, oindola urte pilo bat, oaindik blok nota edo papertxoa gure pasaitzekin gordeta baldin badaukagu, aintzinan utzitako partida jarrai dezakegu, eta hori oso interesgarria da. Orduan txerritxo honek aukera hori emango liguke, baina nik ez nun jolastu, beraz, ez daukat pasaitza, eta izango baniture, ez da gordeta izango nituen, harrapatu beharko gero. Eta, esan dizu eban bezala, hemen honek gauzak erostea uzten digu, txamponekin, momentuz, espada mitreril erosi dezakegu, beraz, erosingo dut, zergaitik ez. Eta, jazta oso gutxi jolastu geha, 7 txampon besterik ez ditut, beraz, ezer gehiago ezin dezakegu egin. Switchan, isa botoia eman da, ikusten ditugu ze gauza ditugun, ikusten duzuen bezala momentuz ezer, atakeak, eta gero, gauzak armadura ekipazioa daukagu. Ikusten duzuen bezala, hau gea dana, atzekoa baino, orain erositako izango da. Eta momentuz, eskudu hau daukagu, pixkot 3 defentsa ematen diguna bakarrik, baina bada ezer baino gehiago da, eta armadura baita basikoa izango dana. Defentsa 3koa baita. Honek saltzen zizkigun hobeagoak, baina momentuz ez dugu txamponik. Hemendik jarraituko dut gero, baina pixko gehiago kuskusen ingo dut. Hemen sartuko naiz, ze behirazea da hemen azpin. Kofre bat, bihotzu batekin. Beraz, bi bihotzekin hasten geha, behintzat, eta lehenbailen sartu nahi izan dut hemen jakin da hor kofrea zagola. Ze, ondo etortzen da bi bihotz izatea, eta hor goian ikusi dugun goiko atea, hemen goiko hau da. Baina ikusten duzuen bezala giltzatuta dago, ezin gara sartu. Beraz, aurrerago izan beharko du. Eta hemen daukagu, sendatzen gaituen emakumea, baina momentoz ondo gaude, beraz, bagoaz. Eta aurrerago ezin dugu segi, momentuz, beraz, atzean ikusi dugun atetik sartuko gea, momentuz uzten digun atetik, eta giltzen baldortzen badugu, hemengo zuaitzea jungo gea, beraz, guazan, bera ikusi. Guazan. Olako aldaketak egitea pila gustatzen zait. Barkatu, benga, soitzen dugu. Ni bakarrik motibatzen naiz, hemen. Eta hondartzari iritsi gera. Beira, hemen, lehen esaten izuena da, goitik jutez aparte, nik usten nun uretara erorita hile egiten zinela, baino ez ikusten ez du bezala, beira. Bidea dago. Goitik juntzaitezke, eta baita betik ere. Sekretu izugarri pila ditu jokua da, eta pila gustatzen zait. Orduan, deskubritzen zuten eizen einean, erakutsiko dizkizuet, zonalde berrik. Txampona. Poliki izango geha. Denborak itxaronaz. Gusten. Zera la minima, eman ite izute. Guazen gora. Eta ikusten, bidea dago, bai goitik eta bai betik. Orduan, komeni da, arteka uretara botatzea, bide izkutuak edo gauzak egon daitezkelako. Uretara botako nahi hemen baita, kotu, harrapatu ditu. Eta besteak iaia. Ez dakit atzerago zerbait zagon. Momentutxo bat uzten baldin badiezue atzera ingo dut, eta hola baita, pixkot txamponak jasoko ditugu. Beira, ate bat. Altxor batekin, ondo. Banekin urazpian zerbait zagola, aurretik ordu pare bat ibilina izelako, baina, laister. Ez du jakingo zer da hon, baina, momentuz, zonalde hauek pixkot ikusiak ditut. Bigarren eraldaketaraino iritsia naiz. 2 ordu terdiko jola sortan. Probatzeko hasi nintzen da ezin izan duen. Gutxigo jolastu. Hemen kontuz.
Hemendik, iristea? Bai, iristen da. Salto iten badet disparatu ingo idazu, ez? A ber, hemendik, ez da iristen. Ondo. Bai, bihotza, mesedez. A ber, iopa. Iopa. Vale. Bueno. Ara. Harrapatu dit. Vale. Ondo, momentuz bihotz bastante ematen ari digute, ondo. Zeolan etrakeskerin. Naizta traketxe izan, bera, kriston diru poltsa eman digute 145. Boi, naizta traketxe izan, pixkot. Aurrera jarraitu halko deu, hil gabe. Bale, bera, horri subola botako diogu. Ez dakit iritsi zaio. Ondo, rekuperatzen du pixot. A ber, karramarroak. Ara, beira. Tuntuna nahiten ibiltzagatik. Bale, ondo. Ikusi dezue fletxa bat jaso dugula, bi ditugu fletxa jarriko ditugu hemen. Ze laister laguntxo bat azalduko zaigu zerutik. Kriston lata ematen duna. Así que pendiente ongo naiz gora untzu begira. Azaldu zaigu, eta harrapatu indit. Bale, a bere, ondo. Bale, eta oain ja paken utziko digu laino. Piskot, lata ematen duen lainoa, egia esan. Da, bueno, guazen aurrea. Nahiko ondo, nabari da zati hau jolastuta daukadala, bestela ja hil nitzan bost aldiz gutxinez. Bale, beira, hemen beste txerritxoa daukagu, Bístete de goblin, no haré preguntas. 170, pixko bat falta zaigu gutxinez maila de goblin lortzeko ikusten dezun bezala 24ko defentsa ematen duena. Eta, bueno, ja, eskudo de maestro lortzeko, bueno, ja... Bai, bastante txampon gehiago lortu beharko genituzke, baina utzea zuen minutu bat, ba, igual, 180 txamponekin momento baten itzutzen naiz. Beira, hemen beste atea. Beste kofrea aztutan eukan beira ondako egun zuaitzeko atean sartzeko giltza. Ondo. Eta guazen berez, aurrago ezin dugu ez? Ezin dugu jarraitu. Orduan guazen etorritako bidetik. Beste aldea, mesedez, dragoitxo jauna. Aber txamponak ematen ezkiguten hauek. Berriz lainoa. Guazen erostera, ja aldu, bale, botoi ez nastu naiz, ja erosi aldu guta. Agotado, bale, erosi dugu, eta orain, ez dakit automatikoki jartzen duen. Bai ez, bai. Hau zan. Bale, a ber, eider. Maia de goblin, bale. Ez dakit automatiko jartzen zuen, baina, bueno, bazparera gakitzen dugu, defentsa 24ko emateko. Prest fletxa bakarra lainoa agertzen zaigunerako. Vale. Ez diot eman. Kakazarra. A ber. Kontuz lainoakin. Fletxa bat, mesedez. Eskertuko nuke, ematen baldin baia zue. Ez hoi ez nuen nahi, baina, bueno, a ber. Xema. Ara, bi aldiz eman berzitzaion. A ber, berriz harrapatu dit. Bale, ondo. Sua daukatera bakita. Oain bai. Ara, azkenakin eman di baino, bueno, momentuz bihotza bastante ditugu, bi ditundako. Uopa, iaia, kangrejo karrapatu dit. Da, guaz. Bai, bihotza eskerrik asko.
Iepa, a ber, hemendik ikusten naiz, bai. Bai, oain fletxak. Garai honian. Bale, hemen zertzan? Ah, bale, bai, egia. Urazpira juten ginen, baina horre ondu geha. Kofrea ikusi dugu, orduan gazen goitik. Bi eta hundia botako duai. Hoi da, bale. Txingo dugu hemen. Oain. Guapa, kasi bueltat onduntzakoak eman dit. Bale, guazen poliki, uretara erori gabe, bestela berriz etxolatik hasi beharko geha, a ber. Hor. Bale. Bale. Hemen lehen urazkitik ustez indeula zonatxo hau. Orduan, bueno, hain goitik jungo geha, ze ja herrira itzuli gaitezke giltza lortu degulako. Eman txamponak. Bale, hola. Eta, bueno, ikusten duzuen bezala, herrian azaldu geha, bapateko ate ja ez dagoen batetik. Bale. Bihotzak beteta dauzkagu, sendatzeko, edo sendatzerik ez dugu behar. Eta, bueno, bagiltzakin sartzea. 97 txampon ditu eta beronek ze eskentzen duen. Ez dakit beste txerriak eskentzen zuen berdina zan, ez. Beira, adibidez, honek eskatzen duen armadura merkeagoa da, baino txarrago da baita, 12ko defentsa bakarra ematen du. Beste gehiago ematezu, 1000 eta piko txampon balio zitunak. Begiratuko dut orain, 24, eta daukagun eskudoa, 3koa da, orduan, gutxinez, eskudoa erosiko dut. Hoi da. Bale, eta guazen, ez naiz askotiago jolastuko, momentoz nahiko beste baten gehiago, ez dut oso luze egin nahi, baina, bueno, gaina bastante ondo jolastu naiz da hola utziko dugu gaurkoz, beira, lehen dorrean ogazan. Eta hemendik desertura goaz, beira. Oain pista txiki bat jarri digute, esan ez kartela jartzez, ez dakit hemendik zer dagoen, egia esan ez naiz jun hemendik. Baina, bueno, nik kartela jarraituko diot, jolastu naizenen hemendik jun naiz, momentoz hemendik jungo naiz. Beste baten, beste aldeko bidea hartuko dugu. Ea eskubita junta ze topa dezakegun. Hemen kontu zibili behar da. Bale, nengon beira, aurra beira neon da ez zure ikusi janide. Tarteka lore batzuk azaltzen dira, a traizion subolak bautzen, ikusten, da beti harrapatzen haute. Da nengon pendiente gehiago lore bolei sugei baino, beira. Ondo, bumerana lortu dugu. Eta ondo dago, bitan atakatzen dulako. Baina, berreskuratu behar duzu bestela galdu egiten da. Ikusten duzu bestela, bueltan etortzea, bueltan etortzea. Salto ingo banu eta jun ingo baldin bazan atzeruntz, ez bagenu berriz bueltan hartuko, goian ikusten duzu bi ditu dela jartzen dula, bakarra geratuko litzaigu. Orduan garrantzitsua da bumerana erabiliz, gero berriz bueltan jasotzea. Ikusten duzu hemen, uretan gaiztotxo bat daukagula subolak botatzen, ea badaukadan atakatzeko zurrunbiloa bai. Mira, hile egingo del denengo, hemen betik ere bidea dauka gu... A ber, kontu zer hori gabe berriz. Vale. Txampona ez nahi ziritxer. Zera, kaka. Ikusten duzun bezala, hemen azpitik baita bidea dago. Orduan, txoko guztik ondo ikustea, ondo etortzen da.
eskubitara jungo bagina, ate bat dago baino arroka zitxita dago eta momentuz dragoiakin edo ditugun atakekin ezin geha sartu. Orduan, kaka. Nahi txampon hartza iritsi. Momentuz ezin gara jun, horretik nahi zorkuntza jun. Eta hemendik jarraituko dugu, ea zerbait dago. Arrai itxusia, goxe ditugu menazten. Gero jungo geha goitik. Kusi nahi dut hemen bukaeran ea zerbait otez egon edo ez. Gara arrai honi berriz eman behar zaio. Bale, ikusten duzu bezala, batzuk behin eman da hiltzen dira, beste batzuk gehiago behar dute. Bueno, hemen bide buka ezina. Ez dakit noraino, ez dakit. Uste toki berdinen gaudela bueltako den guztien, ez? Ai, ama. Pixkot berrekuskuratu dugu bizitza. Uste toki berdinen gaudela den guztien bueltaka, ez? Goruntzko beharko genuke. Bueno, urrengo... Ara, beira, uste nun toki berdinen gindela, eta beira ez, ate bat. Altxor bat, uste eta aurreko nazunula topatu aurreko partidan. Ondo, subolak. Diru poltsa, bihotza eta pozio bat. Goian ikusten duzuen pozio urdina, eta hiltzen bagara, bizitza guztik kentzen badizkigute. Izketan jatzen naizela. Hori, pozio guztiak kentzen badizkigute, berriz bizi berritu egiten zaitun, ara. Jesus, martxa honetan azkar ikusiko zute, nola erabiltzen den pozioa. Hiltzen bazaituzte, bizi berritu egite izute. Da orain, isildu mesedez da kontzentratu. Da, guazen hemendik goruntz. Ez dakit non agertuko gehan, exactamente, baina guazen. Kontuz azaltzekoan, beti bizi berri joiten dialako lehengo pantailan zeuden gaiztok, eta ikusten duzuen bezala, hor salto ingo bagenu, tokia harren atetzen geha. Ara. A ber, uste eta salto inda. Salto inda. Mesedez, dragoitxo, jauna. Hola, bale. Ai, ama. Ez, beti, harrapatute jatelorek, beti. Gaina hemen hasten dira bai goitik, bai betik. Epa, txampona. Ara. Iristen naiz bai, Hola, paken utziko digu. Bale. Eta... hemen goruntz gongo naiz. Pazientzia gaitzaz. Goazen. Tipitapa. Beruntz azkarra juten da. Ze, ikusiko dezue, piramiden beste aldean, ara. Zer daukagun. Bale, dirutza, eman digu. Uste nun bosa zagola hemen ja, eta ez dago. Bale, aurrerago da. Nabari dagoen dela egun bastante jolastun da. Bihotza, 3. bihotz bat, kakazarra. 3. bihotz bat eman digu, ondo. Kontuz? Bale, ondo beste poltsetxo bat. Bale, uste nun ez dakit zergatik simbol hori ikusita urrengo jefea ongo zala hor, baino nahaztutan egon. Baina, ondo indegu horruntza joaten, ze orain 3 bihotz ditugu. Bat erdi bukatuta. Ze kriston minen digu. Baina, venga da, joazen, banaka. Ea urrengo bosera iristen gehan, tita baten, bale, oain goatzen naiz nozun zegon. Eta behin ja urrengo bosa pasata, ja pixkot itxuan. Beira, hemen sartzen bagea.
Berriz azaltzen ja, trampa da, beraz, korrika urrengotik sartu behartzeate. Gogoratu. Eta hemendik sartuko bagina, beira, ikusi dezazuen berriz, horko ateragoaz. Galdetzen bazenuten, nora jutezan ate horta, o zertako zan, ikusi dezu, kriston trampa da. Eta, bueno, guazen. Ikusko dezuet, hau jolastu nolako, da, bueno, pixkot badakidalako nola doan, baina ikusiko dezue itxuan jolastu nahi zenen. Nere traketxkeria nola gehituko den. Bale, goazen poliki zemen aurretik eta atzetik ateatzea. Orduan mila begikin ibili bertzea, da alare beti bat faltan. Gaina ez dute txamponik ematen, nazkantiak. Bizitzak endu bai, baina txamponik ez, xurrak dian honbait. Bale, kontuz goiko basurde arkeroakin. Saltu beharru. Eta goazen. Goruntz, piramidean goruntz. Eta beira, hemen sendatuko digute. Beira, herrian doainik sendatzen zigu, baina orain diru eskatzen digu, 45 txampon eskatzen dizkigu, ordainduko diogu noski. Eta jarraitzen dugu aurrea. Hor altxorra zegon, eta begira. Usten dezue, ezin dela sartu, giltzetuta dago. Eta hementxe daukau giltza. Bueno, guazen barrura. Hemen igelak ditugu, nahiko nazkantea dira. Itxoinin behar da, salto itea. Salto iten bukatzea, hobeto santa. Beira, ondo eman diotorre. Beira lehen nola zan, tokia. Ea igelak ikusten ditugun. Txampona, bueno, juntzait. Ara, azkarregi pasatu naiz, Opa! A ber, naiz iristen. Bale, ondo, justo hor gehiatu bartzen txamponak. Opa, salten goitela baina. Bazpare denei bi aldiz botzei ez sua. Ara, honek harrapatu dit. A ber. Hemen, bale, ez ditu eman, sua, keskarrak. Da, guazen. Poliki. Emozionatu gabe. Hemendik iristia, bai. Epa, txampona. Bale. Hemen makurtu behartzea, bestela ez diozu ondo ematen. Eta bagoaz saltoka. Ez dakit zergatik basurdak ez duen salto egin, inbarko luke ez. Hemen poliki, iepa. Bale. Ui, ama. Bale, guazen taiminak ondo kalkulatuz. Bale. Iepa. Bale, arrai jauna. Ondo bihotza eman dit. Nengon suai beira. Eta arraiak harrapatu dit. A ber. Ze gaizki, ai ama. Bueno. Bale, gaizkin dut salto. Bale, eskerrak
asko rekuperatzen dugun. Bale, eta orain bai. Hain naiz gogoratzen hemen bai geneukan bosa gaina hemen. Sartu bezain pronto lehenengo gauza makurtuin behartzea, ze bestela de lleno subolak emate izu. Eta orain bai Mumi Dragon. Bale, botoia eman dionde gabe isai. Makurtu, mesedez, irristin dit behatzak. Bale, makurtu. A ver. Zentratu mesedez, oain ez ditugula lehen bezain. Beste diot. Dator. Eman indit. Eman ingo dit berriz. Sus, a ver. Vale, hola bai. Makurtu orain. Vale. Azkarregi altxatzen naiz. Vale. Justo idala trukoa. Ama. Vale, makurtu. Gaina, izerritan hau kriston bero egiten dulako gaur. Eta joistikak irristiten ditu behatzea, tio. A ber. Osa, makurtzeko garaian irristite egite behatzen. Ez nun saltein da errorrez. Vale, ondo. A ber, oain suakin kontuz. Vale. Bueno, berdin du. Beste baten hartuko ditugu gehiago. Eta, bueno, ikusten duzun bezala, bigarren eraldaketara iritsi gea. Sagutxo hau da. Ikusi lehen nola zan. Eta, bueno, ez zait asko gustatzen ze berriz ezpatakin gaude, neskak zeukan bezala. Eta orduan, jaztegu ez emango ez. Eta hori, eta orduan, bueno, asko gertulatu behartzea. Baina daukan gauza hona da xaguak. A berre, txoina. A ber, iristen nahi zen. Oida inainuna. Ikusten duzun bezala, xaguak paretetik ibiltzen dira. Ara. Da, bueno, hori da daukan boterea xagu honek. Lehen iristen eginean tokitara iristeko aukera emango digula. Iapa, saltin barru. Vale. Pentsat, 3 bihotzak ditugu berriz. Beraz, hemen goian engantzatu naiteken, bale, ondo, goitik jungo geha. Aio. Eta bitu, lehen pasa ezin gendun atetxoa daukagu hemen, dragoiakin onaino, kabitzen ez ginalako eta seguraski salto indare iristen ez ginalako. Orduan hemendik, beira noruntza zaltzeian, kofretxo bat! Wow, gaina diru poltsak. Ondo. Bueno, bihotzak berriz, pila. Hemen, beira zer degun eskudo, danzante. 75 erosingo dut, nola ez? Eta, bueno, a ver. Nik uste, ja jartzen dizkizula, azkenak beti, baina, bueno, bazpare hartzen dut. Eta, guazen. Eta, bueno, return jartzen du, eta horrek bakizu ez esan nahi dunez. Iristen garela gure ate magikotik berriz, herrira. Bueno, gaurko hemen utziko dugu, gure Wonder Boy jokua. Ikusi nola narratoia kriston grazia egiten du. Eta, bueno, gustatu bazaizu kizu eman like, suscribitu oraindik ez bazaudete suscribituta kanalera. Eta beste baten, ikusten gea joku honekin jarraituaz, esperoet azkarri izatea. Venga, mila esker horregoteatik. Beste bat arte, agur!